Arratsaldeon eta ongi etorri. Hasi aurretik, gure eskerrik beroenak ona bildu zareten guztioi eta garaiotan kultura programatzen jarraitzeko ausardia dutenei. Bejon dizuela. 2008ko urtarrilean, San Anton egunez kale jiran ginen txistulariok Amurrion. Orduan, gurekin zen Manu. 3 egunera, abisatu gabe, eraman zuen eriok, taldean hutsune handi bat utziz. Entzeguetara itzultzean, hutsune hori hor zen. Horretaz mintzatzea, txistua jotzeko bere grina eta ilusioa gurekin geratu behar zirela eta geratuko zirela aldarrikatu genuen gure artean. Manuk baitzuen txistu goze bat azken egunera arte eutsi ziona. Joan da urtea eta nork esan behar zigun. Manu joan zenetik ez dugu kale jirarik egin. Gogora ekarri nahi dugu gure laguna. Eta zer hoberik musikarekin baino. Honetarako Bilboko udal txistu banda eta Araba txistu banda ditugu hemen. Bizkaiko Uriburutik historia handiko taldea eta Arabatik bide propioa egiten hasi den banda. Kontzertuak 3 zati izango ditu. Atzean dudan oihalak markatuko dituenak. Hasteko arabarrak arituko dira. Bigarren zatiak bizkaitarrak. Eta 3. bi taldeek elkarrekin pieza bi joko dituzte. Araba txistu banda 2018an sortu zen Jose Luis Kantabranaren zuzendaritzapean. Taldeak 4 belaunaldi ezberdinetako musikariak biltzen ditu, guztiak arabarrak. Hortik taldearen izena eta izana. Jose Luisekin batera, Iker Larraurik, Cristian Alemainek eta Gorka Saez de Ibarra musikariek osatzen dute laukotea. 4 obra eskainiko dizkigute. Tartean, estreno bat, Bidaia, Kantabranak berak sortua. Hasteko, Jon Etxeandiaren oroipen onak piezarekin abiatuko dira. Eta, abestiz abesti, zuzendariak berak egingo digu sarrera. Zuekin, besterik gabe, Araba txistu banda.
Eskerrik asko hona tortxeagatik eta gainera egun paregabea da, ezta? Naiz eta konfinamendua eta bitako gauzak alde batera utzita, daukagu posteko moduko kontzertu bat. Egiten duguna kontzertutan askotan da alaitza bizitza, ezta? Musikak egiten duena. Kasu honetan, hasiera antzinako esate baterako komila artean, antzinako doinu bat Charlestone moduko alako giruan sartzekola. Horrengo pisa izango da Kerlarreko lesean. Maite dugu, eta gustatzen zaigu asko konposik egile hori, eta da Carlos Sánchez ekitza. Ikusiko zer nolako disonantziak eta erabiltzen dituen. Eskerrik asko.
Eskerrik asko. Partitura berezi dira, bai, disfrutatzeko eran, edo, bakutsak badauka bere iritzia, ezta. Azken finean sortzen duen giroa, nahiko berezia. Eta hori da musika daukana, zuei islatzea kontua. Zuek zer hartzen duzuen. Guk bin artean, daukagun tresna, txistua da, guk autotu genuen, baina txistua oso baliagarria da zertarako, negareiteko, edo zein ateatzeko, bihotza. Ni hurrengo obra, gaurko estrenaldia izango da bidaia. Inon uda batean, hain dela 2 urteta, Alkimista liburu irakurri nunean, bakizu filosofia eta gustatzen zait pilo bat, eta bakoitzen filosofia edo bizitza da nola pasatzen duen, eta bera hartzaina zen, eta beraz, zeukan hau lortu behar dut, eta asmoa zen altxorraren bila joatea. Baina altxorra batxotan esaten duenean, altxorra, baina altxorra fizikoki ez, altxorra izan daiteke psikologikoa eta. Alkimista liburuan oinarrituta egin nuna obra hau, eta ikusiko duzu alako entzungo duguna, eta nahiko aparte izango da, txistu soia izango da, perkusio gutxi izango da, ikusiko duzu, eta ideia da entzutea silenzio. Musikan entzuten dan utxunea, bakea behar dugu ezta, bizitzan bakea behar da. Beraz, hori nahi dugu islatu gaur, bakea.
Eskerrik asko. Zeinek esaten du ziztua ez duela balioz ez dalako kontzertuak eta bihotza astintzeko, nola? Zeinek esaten du hori? Libertango, urrengo pieza. Bukaera emateko gure zatiari. Bain dela gutxi egun urte bete egin ditu Astor Piazzolaen jaiotza hartu dela, ezta? Eta, horren omenez, egin nuen beste moldaketa bat, kasu honetan, marimban, gorka aituko da modu honez, eta ikusiko zelan musikan ere, nasteak eta txistularin artean erabiltzen dugun, eta azkenengo garaien egiten nahi garen, ezta? Kulturan gertatu izan den beti, aurrera egitea. Eta guatzen naiz berpizkundea garaia eta egitako gauzak, eta egoeratan, eta berrikutzak atatzen zirenean, jendea gero eta guztuago sentitzen zen orduan. Ez gaitezen gera hor geldirik, aurrera begira. Atxirkoa ez da makala edo ez da txarra, baina aurrera egin behar dugu. Todo kaso honetan zuen gustukoa izango delakoa segurazki. Eskerrik asko.
batzuk. Aurkian dantzan ezagutu nuen Manu, bizitzaren gozo eta mingotsak ederki dastatuta ordurako. Bere argilunekin, bere ertz guztiekin, ilusioa eta gogoa zerion. Egurra lantzen zuen, indarrak izkin egin zion arte. Narrua landu zuen, eskuko trebetasunak kale egin zion arte. Txistuari, azken egunera arte oratu zion. Txistuaren munduan, pisu eta historia handiko banda da Bilboko udal txistulari bandea. Bere sorburua, historian galtzen da, Erdi Aroko juglaren oinordeko. Instituzio baten bueltan ziren musikari horien lekukoa harturik. Txistulari ezagun askoren lantoki, tartean orduñar ilustre batena, Manolo Landaluze, gerra ostean, birmoldatzeko lana hartu zuena. 2004tik aurrera batuta zestoar batek hartu zuen, Garikoitz Mendizabal. Bakarlari gisa ere, ibilbide oparoa lantzen ari den musikaria. Gipuzkoarraren gidaritzapean, Bilboko udal txistulariek lan eskerga egin dute eta egiten daragoio dugu. Euskaldunara urtean txistu programazio bat eroanez. 7 disko argitaratuz, hainbat elkarlan gozatuz. Eta txistularion ohiko lanak eginez, noski, kalea zapalduz. Alegia. Zestoarrarekin batera, ibilbide sendoko lau musikarik osatzen dute banda. Idoia Kareaga, Gorka Zabaleta, Sabin Bikandi eta Asier Garzia. Bide batez, hauetatik bik, Idoia eta Sabin, Amurrioko musika eskolan irakasle izan ziren. Lehen entzun ditugu Jose Luis Cantabrana eta Cristian Alemani bezala. Beraz, kasualitatea, Amurrioko kontserbatorioa eta orain musika eskolak izan dituen 5 txistu irakasletatik 4 entzuteko aukera izango dugu. Jarraian, 3 pieza eskainiko dizkigute eta Arabara etorririk noski, arabar baten Jose Mari González Bastidaren Goiz Zerezer Ereski obrarekin hasiko dira. Tartean, zuzendariak berak aurkeztuko dizkigu jotzen joango direnak. Zuekin, Bilboko udal txistulari bandea.
Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko, Bilboko udal txistulari bandaren izenean. Elkartrukearekin bat eginek, hemen gaude, Araba txistu taldeak Euskaldunan izan genuen, eta orain guri bueltan etortzea tokatzen zaigu. Es un placer este intercambio que se ha dado junto con la banda Araba txistu taldea. Koldok esan duen bezala taldekide batzuk amurriorekin izan dute, harremana, irakaskuntzan, eta hemen gaude, mendiren oroimenezko kontzertu honetan, zuei une atxekin bat pasa arazi nahian. Aldaketa batzuk egin ditugu, eta hasi gera gure abestiak izeneko obrarekin. Hemos hecho un pequeñito cambio y hemos empezado con gure abestiak del maestro José Mari González Bastida, gran compositor, gran director de bandas, organista de Vergara y que murió en Donosti, pero bueno, tiene bellísimas obras, como habéis podido comprobar, escritas para la banda de txistularis. Eta jarraituko dugu Goiz Ereski. Eta justu Jose Mari González Bastidaren irakasle izandako batek idatzita. Barkatu, jodeguna izan da, jodeguna izan da gure abestiak Luis Urteagarena. Luis Urteaga, nacido en Ordizia, organista, director de banda de Berastegui de Zumaia, y lo que ahora vamos a tocar, sí, Goiz Ereski es de José María González Bastida, su discípulo. He hecho un cambio mental. Orduan, eskainiko dizuegu Goiz Ereski, eta, bueno, 3 ataletako suite ederra da, seguro gustatzen zaizuela. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, benetan. Berriro deituko ditugu Oinkari dantza taldeko Leire eta Gorka, eta fandango eta harinarin bat egingo dugu elkarrekin. Vamos a hacer un fandango y un harinarin, zurru eta murru. Jose Ignacio Ansorinak idatzitako bi pieza txiki eder hauek. Mira, hemos de reconocer que en el último momento nos ha apetecido tocar un pequeñito bis, nada, muy cortito. Baina usten dut zentzua daukala, hemen inguruan daukagu Orduña. Bien, lehen koldok esan du, Manolo Landaluze, Bilboko txistulari haundia izandakoak, beraien irakaslea, beraien aita, Landaluze Joaquin eta Manuelen aita, Braulio, bazen oso launa nunbait Pedro Fernández de Agirrerena.
Beraz, iruditzen bazaizue, amaituko dugu, vamos a terminar con una tarantela, preciosa tarantela que tiene Pedro Fernández de Aguirre, y así juntamos un poquito de la cercanía con Orduña. Aquí hemos visto antes a Joseba también, txistulari de Orduña. Bueno, landaluzetarren irakasle izanak, eta gu gaur beraien ondorengo lanak egiten gabiltzalako, pues con esto sí vamos a acabar nuestra intervención y luego ya nos juntaremos con Araba Txistu Taldea. Tarantela, Pedro Fernández de Aguirre. Eskerrik asko. Desde Argentina a Buenos Aires, Aitor Álvarez hitzak. Fuiste el cómplice. A todos nos querías. La oreja de muchos. La amistad discreta. Buscarte en el infinito. Espéranos donde estés. Eta pausurik pausu, kontzertuko azken zatira heldu gara. Txistu banda biek, alkarregaz bi doinu eskainiko dizkigute. Lehena, Banu Mendiguren gogoan izan nahi duen pieza da, Mendi. Kristianek, Manuren heriotzaren ondorengo egunetan sorturikoa. Gaurko egunez, jantzi berri batekin aurkeztuko digute. Jose Luis Kantabranak marinbarako egindako moldaketa batekin. Aurrekoz joko da, publiko aurrean Mendi, baina Amurrioko txistuzaleak gure errepertorioan izango dugu, gure laguna gogoratzeko modu xume bat. Lehenago, Garikoitzek aurkeztu dizkigu Oinkari taldeko Lierne Kamio eta Gorka Duran dantzariak. Oraingoan ere, dantzan ipiniko ditugu, Zuia Mazurka piezaren doinuaz. Sortzailea, Arabako txistu bandako Jose Luis Kantabran zuzendariarena. Horren bestez, kontzertuari bukaera emango diogu. Besarkada handi bat bidaliz Manuri, gure lagunari. Ziur naiz, bertan izan balitz, inok baino gehiago gozatuko zuela gaurko emanaldiaz. Eskerrik asko guztioi, Txema, teknikariari, eta ona entzuten hurbildu zarien guztioi. Zaindu eta ondo bizi.
Zuekin, Bilboko Udal Txistu Banda eta Araba Txistu Bandea.
Zorrek esan nahi du, behar duzuela azkenengo, ematen du egin behar dugula beste bat, ezta? Jarriko gara jotzeko beste bat edo. Baina, beti normalean Patrikan dakago zerbait izkututa, ezta? Eta kasu honetan, adostu egin dugu propinatxo bat, egia esan da, eta lehen kontzertuan, hasi baino lehen eta ensaioetan, eta, bueno, joko dugu bizatxo bat, eta galop bat joko dugu. Ez dugu astuko gaur egunako oroipen hori, ezta? Gu hasi gara oroipen honak partituraekin mano mendikuren. Goian bego, eta bukatzeko modua daian, galop bat, animoz, eta ganditko gudela dena. Eskerrik asko Bilboko txistu banda, zuei etortxeagatik, udalari baita ere, ona etortxeagatik, eta, bueno, emateagatik, eta egun oso polite pasa egin dugulako. Oso, eskerrik asko eta hurrengo arte.